Carlos, mundu erdia korritu duzu, hizkuntza gutxituen eta nazio zapalduen inguruko erreportajeak egiten. Nik asko zurekin deskubritu ditut. Egin galdugu horrelako ibilbide labur bat, nun ibili zara? Nagusiki ekialde hurbilen, ez? Ekialde hurbilen, kurdua direla, siriarra diela, Kaukaso aldetik, bai. Asia erdialdean eta Asia erdialdean zein zuk esate baterako? Afganistan, Pakistan, Balutxistan, Iran. Karo, eskualde hura oso paroa da, Eta Europan ere batzuk aurkitu dituzu. Bai, desente uste baina askoz gehiago. Hau da, Europa bera ere paradisua da. Askotan eduki dut begia handik eta Europara bueltan konturatu naiz, hemen gurean ere asko da hola eta inkluso asko deskubritzeko baindik. Hasi nondik hasiko gara? Ni hasiko nintzateke amazikekin, gertutasunagatik, ez? Azken fin, Mediterraneoen beste aldean daude. Hauei, bere ere esatez, Hori da, berbereak. Eta zein egoeratan dago haien hizkuntza? Herrialdearen arabera, dijo hori. Hau da, Marokoko amazigen egoera eta Libiako amazigen egoera oso desberdina da, ez? Baina ere, egoera politikoa oso desberdina da, gatelako. Eta bestaldetik, Argelia ere aipatu barra dau. Argelian komunitate historiko handia da, kabildarrak, ez? Eta Argelian aldiz, sekulako errepresioa jasaten nahi dira, sekulako errepresioa. Eta Libian, porrotindako estatu baten, beria egiten saiatzen nahi dira, baina gobernu aldetik ez da inongo beren aldeko pausurik. Gaddafi akatu zuten 40 urte boterean eman osten. 40 urte horietan Frankokin gertatu bezala, amaziken edozein kultura adierazpena, hizkuntza dena, kultura adierazle oro debekatuta zakaten, ez? Orduan, egun batetikan bestera, atera ziren plazara, ikusten zenituen lehenbiziko amazik eskolak Libian. Lehenbiziko amazigeraz idaitzeko liburuak. Lehenbiziko amazigerazko irratsaioak. Dana egiteke zeon. Eta esatez dutena zen, eskaldu ditu 40 urte eta presa handia dakau denbora hori berreskuratzeko, ez? Bixat hemen gertatu zenaren antzera, Iguala. Bazuten hemengo berri? Bai, normalen izaten da. 2016en han nengola, gutxi gora bera bideratuta zaukaten hizkuntza normalizatzeko prozesua. Eta, kontaktua neukanez, bialdu nien hemengo korrikako bideoa eta azaldu nien, besterik gabe, zerta zen gure korrika, ez? Eta, iruditu zaien oso ideia politieta esan zuen, zatik ezin dezakegu gukain. Eta intzuten amazigiraren aldeko korrik antzeko bat, Libian, bai. Amazigak alde batera utzi eta Kurdistanera joko dugu? Bai. Kalkulatzen da 40 milioi diela. Siria, Irak, Iran eta Turkia artean banatuta. Beti izan da nagusiki hizkuntza zapaldu bat eta debekatu bat. Iraken ez ezik, Irakeko iparralden ez ezik, gainontzeko herrialde guztietan kurduerak sekulako represioa jasan du. Iraken eskolak daude kurdueraz, unibertsitatean ere ikasteko aukera dakate, telebista dakate, eta erabat normalizatuta dago, Iraken. İnşallah biz na xodi bit boştirin xalat zabesti Fransa. Iranen ez eta Sirian ere. Eta Turkia? Turkiak jarri die kurduei, kurduerazko telebista kate bat, ez? Hau da, badakate oso esanguratsua da. Nik emango dizuet kurderazko kate bat, baina nik egindakoa izango da. Gainontzeko guztia debekatuta daude. Gero, Turkian kurdurazko egunkari bat argitaratzea edo gauza xumenak ere kartzelara eraman zaitu. Ehunka eta ehunka hizkuntza aktivista daude kartzeletak gaur egun ere Turkian. Kurdistanetik jauzi egingo dugu Balutxistanera. Azken liburuan Balutxistani buruz idatzi duzu. Eta askotan esatea Balutxistan, baina egiko izenak asmatuta dituk. Ez, izan bada, 3 estatuek banatutako herria da, 3 estatu oso beligeranteak, ez? Iran, Pakistan eta Afganistan. Eta herrialde bakoitzen egoera desberdina bada ere, faktore amankomuna zera da, errepresioa, ez? Zigorra, erabateko zigorra. Hizkuntza dela eta, Iranen erabat debekatuta dago. Iranen horatzen ez duela 3 urte urkatu intzuten, balutxera zitezun blogero bat, blogari bat, bere kanala zaukana interneten, eta urkatu intzuten. Afganistanen aldiz azkau talibanak, eta talibanek ezakete inungo asmorikan inoren
giza eskubideak errespetatzeko, ez herri txikienak, ez herri gutxituenak, ez da emakumeenak, bueno, hori jakin badakigu, ez. Azpimarratu beharra dago gauza bat, ez? Eskoletan ez da irakasten. Balutxera ez dago inon. Balutxera etxetan dago eta kalean dago, baina ez dago liburutan. Eta gu nola ikusten gaituzte? Bueno, badakite bagarenik? Esango nuke kurduek nagusiki badakatela, izan dutela gure berri, ez? Balutxek aldiz, balutxeko zurruti daude. Balutxek daude beste paradigma batean, ez? Orduan, ezer gehiago dakite, normalean. Europara itzuliko gara. Ea kasu bitxiren bat konta iguzu. Jo, asko. Italia bera ere da altxor bat. Osea, Italian badazkau, italierazko variantez gain, 12 hizkuntz. Tartean hizkuntz eslaviarrak, germaniarrak, grekoa, albanesa, katalanez egiten da Sardinian, tabarkineraz, hau da... Zer da tabarkinera? Tabarkineraz Liguriatik, hau da, Frantzia eta Italia arteko muga horretatik, duela 300 urte juntzien hortik, Tunisian instalatuan eman zituzten 150 urte, eta gero egoera kaskarra zela eta piratak eta eraso etengabeak, Sardiniako erregeak baimena eman zien bertako irla txiki baten instalatzeko. Orduan, gaur daño mantendu dute beren hizkuntza erromanikoa. Eta besteren bat? Jo, burua datorki Bilamobiera. Poloniako herri bakar batean egiten da, duela 15 bat urte gelditze omen zien... Herri bakar bat da? Herri bakar bat? Herri txiki bakar bat. Aha. Bilamovice izena du bai. Hizkuntza germanikoa da. Poloniaratik oso diferentea. Oso eraba diferentea. De Nökven, wo der Vater mit der Wort sehr gut. 700 uur, het wird schon sein 800 Orduan duela 15 urte esate zen, gelditzen ziela 10 bat agure hizkuntza mantentzen zutenak, emantzat ematen zen hizkuntza juningo zala, eta gazte batek ekin zion horren berreskuratzeari, eta gaur egun udaran honetan egon naiz beraiekin, eta esate ziaten 25 bat hiztun badaudela. Eta harro zeuden, ze Bilamovira behaiek esan da pasada, zaharren hizkuntza izatetik gazten hizkuntza izatea. Carlos, guk ere kanpora pixkat gehiago behiratu beharko genuke, ezta? Esango nuke baietz, asko dago ikusteko eta ikasteko. Bestea beste guk gurean ere gaskoia dakau, eta jende askok ez daki existitzen danik ere.